Ba, egia da, os, galdera horri oso gona dela, zeren klase politikoa momentu honetan gizarte ia gehiengoa edo guztia baita ere gure alderdi politikoetan sartuta daudenei argi dago krisi batean dagoela, jendeak ez du sinesten politikoetan, jendea ba, ikusten du politikoak sartzen direla politikan ba, beraiek berak ondo joateko edo postu bat lortzeko, dirua irabazteko. Eta ni ezin izten dut politikan uste delako gauzak aldatzea badagoela. Baita ere gauza asko, baina baita ere hori politikoak gauza asko aldatu behar dituztela. Privilegioak ba, alde batera utzi behar direla. Adibidez, nik ez dut ulertzen zergatik eta hori nire alderdiko idoaek eta alderdi guztikoek egiten dute. Zergatik, adibidez, udaletan izan behar dute parkinetarako zera etiketak, zergatik izan behar dute sarrerak antzerkitarako, horrelako gauzak, ba, ez ditut ondo ikusten. Nik uste dut baita ere jendeak arrazoia daukala gauza horietan esaten duenean. Ba, hori, kendu behar da, nik ere pentsatzen dut privilegio horiek joan behar direla kentzen baita ere.